Maiteak eskatu dit, zuetaz idazteko 25 urte hurrena. Bete duzuelako ezkontza bidean, laino guztien gainean, bien artean bideratu malda. Gora, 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 gora. Mende laurdena irauteko neurria garrantzitsua, Kristina neurriz laurdena, gotzon hiru laurdena, eunekoa bikotea osatu duzue, Eneko eta Jonerekin familia guztiz, ona, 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 ona. Pili Juankar Josune, Fer Kristina Mamentasun, Alfonso Amaya Fernando, Teresa Imanol Txarota, Luis Carmele Alberto Miren Nacho, Pedro Arantzaga Mehentzu, Hondartza lagunen kuadrillak, zoriontzen zaituztegu, mende laurdena, hurrengoan menderdia, baina gu orain edan dezagun denok batera, mila zorion altzako pa guztiak, gora, gora.